azken urtietan konsumo ohituratan emandako aldaketak eman gaitue herrien eztan beste leku batzuetan erostea, ez? Batez bat interneten da hola. Eta bueno, nik uste ez deula oraindik reflexio bat horrek ze ondorio ekarri ditzaken ez herrira. Eta bueno, gaurko ariketa honekin nahi dugu erakutsi, bide honetatik segiduta egun ematen herriek ze itxura zen dezaken ez. Eta bueno, pixkat horren inguruen pentsauarazi nahi dugu honekin.